Fermin, egun honan euskalastea hasteko, ez? Ia esaldien protagonista. Bai, azkenine gure karreri hoxe da, ez? Gure identitate erakusti eta darpeixo moti. Izan helburu hasieratik zu ia esaldira jutea. Bueno, helburu esan ni sarti eskapadan, hiru gondi, baina azkenine asko komplikatu da eta bueno, ba momentu baten laguntzeko egona eta neu sartu noa. Ze sentzea zi Euskal Herriko itzulean atarian? Ba bueno, gaur ikusi da eskapadan ondo juna zela. Karrera importante oso gatsa da itzulixe eta bueno, ondo. Txeko errepideak beti berezi. Bai, hori bai, beti berezi, txeko afizinu bat ez be, eta gozo. Ieskar. Bai, zo bai.